Klima aldaketaren efektuak edo klima aldaketa bera arintzeko egin daitezke gauza asko, adibidez kotxe gutxiago erabili, gutxiago bidaiatu, hegazkin gutxiago hartu, baina egia da jaten jarraitu behar dugula eta elikadurak klima aldaketan baduela eragina. Baina hori ez da, egin ezin dugun gauza bat jaten jarraitu beharra dago, eta hor gakoa dago elikagaiak nola lortu modu jasangarriago batean, eta nola eraiki elikadura sistema jasangarri bat. Beraz gaur hortaz hitz egingo dugu elikadura jasangarriaz, zein diren bere erronkak eta etorkizunera begira zer egin dezakegun. Elikagaiak elaboratzen, komertzializatzen, garraiatzen eta kontsumitzen energia gastatzen da, eta fase hauetako bakoitzean berotegi efektuko gasak isurtzen dira. Aurreko saioan nekazaritzaz hitz egin genuen, eta gaur pixka bat gehiago zentratuko gara abeltzantzan. Abeltzantzak ze eragin duen klima aldaketan eta zer egin dezakegun berotegi efektuko gas horiek murrizteko. Abeltzantzak CO2 eta metano isurien 50% suposatzen du, eta horrek noski eragina du klima aldaketan, baina ingurumenean beste modu batzuetara ere eragiten du. Besteak beste, erabiltzen diren lurrak, azalera handiak erabiltzen dira nekazaritzarako, lur horiek gainera hondatzen dira moduren batean, abeltzantzarekin, ur eskari handia behar du abeltzantzak, eta kutsadura baita gehien bat abeltzantza intentsiboarekin kutsadura handia da. Baina noski nekazaritzarekin gertatzen zen bezala abeltzantzan ere badauden desberdintasunak abeltzantza modu intentsiboan edo ekstentsiboan egiten den. Hor berotegi efektuko gasei begira badago desberdintasuna, batek CO2 gehiago isurtzen duelako eta besteak metano gehiago. Abeltzantza intentsiboaren kasuan CO2 gehiago isurtzen da abeltzantza ekstensiboan baino, sistema horretan erabiltzen diren makinaria eta instalazioa handiagoa direlako, askotan garraio gehiago suposatzen dute baita ere, eta azkenean energia gehiago erabiltzen da eta CO2 gehiago isurtzen da. Baina abeltzantza ekstensiboak metano gehiago isurtzen du, aberen elikadura desberdina delako intentsiboan eta ekstensiboan. Intentsiboan pentsua jaten dute abere horiek, eta honek pentsuak zuntz gutxiago izaten du, fibra gutxiago, eta hau digeritzeko erraxagoa da. Aldiz ekstensiboan, belardiak, belarra eta beste landare batzu jaten dituzte, honek zuntz gehiago du eta beraz digeritzerako garaian metano gehiago isurtzen da. Hemen gakoa dago, metanoak berotegi efektu gehiago eragiten duela, baina hamarkada batzuk egoten da atmosferan, eta aldiz CO2ak berotegi efektu gutxiago eragiten du, baina mendeak egon daiteke atmosferan. Beraz, hori kalkulatzea ere garrantzitsua da. Urari dagokionez, uraren erabilpenari dagokionez ere badaude desberdintasunak, abeltzantza intentsiboan eta ekstensiboan. Ekstensiboan gehien bat euri ura erabiltzen da, edo lurzorutik ateratzen den ura, eta intentsiboan berriz, sistema ureztatze sistema handiagoak, potenteagoak erabiltzen dira, eta noski ur gehiago erabiltzen da. Eta uraz hitz egiten ari garela, hor beste gakoa da baita ere,
uren kutsadura. Abeltzantza intentsiboan minda edo simaur proportzioan askoz gehiago sortzen da, eta honek askotan akuiferoen kutsadura eragiten du, lurzorutik beruntz joaten delako, filtratzen da, eta akuiferotara iritsi daiteke, eta akuiferotatik gero ur hori askotan gizakion kontsumorako erabiltzen da, eta kutsadura gertatu daiteke alderdi horretatik. Eta gainera ikusten da geroz eta salaketa gehiago daudela abeltzantza intentsiboko plantak kutsadura eragiten dutelako akuiferoetan. Eta nekazaritza hitz egin dugu, abeltzantza hitz egin dugu, falta zaiguna da arrantza. Eta itsasoko egoera ez da lurrekoa baino asko hobea, eta badirudi okerragoa ere izan daitekela. Datuen arabera itsasoko espezieak 2 aldiz bizkorrago ari dira desagertzen, lur lehorrekoak baino, eta FAOren arabera arrain populazioen 30% gain ustiatuta dago, eta desagertzeko arriskuan egon daiteke. Gainera, aipagarria da gaur egun inoiz baino arrai gehiago jaten dela, eta etorkizunean gehiago jaten jarraituko dugula, gehien bat populazioa handituko delako. Beraz, itsasoaren egoera badirudi lurrarena, baina okerragoa dela behintzat alderdi honetan. Klima aldaketak berak ere eragiten du itsasoko ekosistemetan eta itsasoko bizian. Ikusi da jada espezie batzuen migrazioak aldatu direla, batzuk poloetarantz mugituko dira itsasoko temperaturaren igoeragatik, besteak sakonera handiagotara. Ozeanoen azidifikazioaz ere hitz egiten da. Kaltzifikazioa, kaltzio karbonatoa sortzen duten animalientzat arriskutsua izan daitekena, azidifikazio hori. Eta, itsasoko korronteetan ere aldaketak gertatzen ari dira, hor badaude klima aldaketarekin erlazionatutako hainbat prozesu gertatzen ari direnak eta gertatuko direnak. Elikagaien edo elikadura jasangarritasunaren beste puntu garrantzitsu bat da elikagaien garraioa. Askotan elikagaiak munduko punta batean ekoizten dira eta beste puntara garraiatzen dira. Eta hemen, askotan hala bada ere, pentsatzen da gehienetan, urrutiko elikagaiak jasangarritasunaren ikuspuntutik okerragoak direla, garraiatu behar direlako. Baina badirudi hau ez dela beti horrela. Hemen gakoa elikagaiaren eta garraiatzeko edo garraio bidearen araberakoa da. Geroz eta bizkorragoa izan garraio bidea, gehiago kutsatzen du elikagai tona bakoitzeko. Eta gehiena kutsatzen duena, asko jakingo duzuen bezala hegazkina da, garraiatzen duen elikagai tona bakoitzeko gehiena kutsatzen duelako, edo berotegi efektuko gasen isuria handiena duelako. Eta gero atzetik egongo lirateke kamioiak, trenak eta itsasontziak adibidez. Eta beste puntu garrantzitsu bat da elikagaien freskotasuna. Elikagai freskoak munduko puntu batetik beste puntara mugitu nahi baldin baditugu, freskoak izanik prisa gehiago du helmugara iristeko, eta beraz horre askotan erabiltzen dira adibidez hegazkinak garraiobide bizkorrena delako. Beraz, elikagai freskoak eta kanpokoak erabiltzen baditugu edo kontsumitzen baditugu, hori izango litzateke okerrena jasangarritasunaren ikuspuntutik. Baina adibidez, elikagai lehorrak ez dutenak horrelako prisari galduko direlako,
Amerikatik badatoz ere, itsasontzietan etortzen dira ez dutelako horrelako prisarik, eta beraz, itsasontziak esan bezala elikagai tona bakoitzeko gutxiago kutsatzen du. Noski honena, kilometro zero edo deitzen zaion elikagaia kontsumitzea da, baina hor kontutan izan behar da beti, hori erabiltzen den garraio bidea eta elikagaia freskoa den edo ez. Eta beste puntu garrantzitsu bat, dieta da. Azken 50 urteetan ikusi da geroz eta animalia jatorriko elikagai gehiago kontsumitzen dela mundu mailan. Eta, hori askotan hitz egin da, eta bada, gai eztabaida sortzen duen gaia, baina jasangarritasunaren ikuspuntutik, ukaezina da, animalia jatorriko elikagai batek kutsadura gehiago eta ingurumen inpaktu gehiago eragiten duela landare jatorriko elikagai batek baino. Eta hau, modu sinplean azalduta, da animalia jatorriko elikagaiak kate trofikoan gorago daudelako. Eta beraz, ekoizle primarioetatik animaliaraino iristeko, azken finean, zuzenean landare jatorriko elikagaiak jandakoan, elikagai gehiago eskuratzen dugu, animalia batek elikagai hori, landare jatorriko elikagai hori jan, eta gero guk animalia hori jaten baldin badugu. Ze askotan, adibidez, behiek landare jatorriko elikagai asko kontsumitzen dute, eta guk zuzenean hori jango bagenu, elikagai gehiago izango genuke. Beste gauza bada gero, nutrizioaren ikuspuntutik, ze behar izan ditugun eta landare jatorritik dena lortu dezakegun. Hori beste kontu bat da, baina jasangarritasunaren ikuspuntutik egia da, landare jatorriko elikagaiak jatea, etorkizunera begira jasangarriagoa dela. Beraz, etorkizunera begira, elikadura sistema iraunkor bat sortzea da erronka eta hortaz hitz egiten da gaur egun. Eta, sistema honen helburua izango litzateke mundu mailan denok elikadura egoki baterako sarbidea izatea, nutrizionalki elikagai hauek egokiak izatea, eta elikagai hauek modu jasangarrian ekoiztea. Erronka bat da, baina badaude hor jarraitu daitezkeen pauso batzuk posible egin ahal izateko. Elikadura sistema iraunkor honek baditu 3 adierazle. Lehenengoa ekonomikoa, adibidez, errentagarria izan behar dela sistema hau, soziala, onurak izan behar dituela gizakiarentzat eta gizartearentzat, eta 3. Ingurumen iraunkortasuna, esan dugun bezala, modu jasangarri batean ekoiztu behar direla elikagai hauek, ahalik eta inpaktu negatibo gutxien eta positibo gehien izan ditzan ingurumenean. Nafarroa erreferente da Europan elikadura jasangarrian, gehien bat landare jatorriko elikagaietan, eta hor badaude fokua jarri da hainbat gaietan, besteak beste landare jatorriko produktu berritzaileak ekoiztu nahi dira, landare jatorriko proteinak sustatu nahi dira, eta beti bertako eremu bakoitzeko bioaniztasuna eta bertako ekosistemak ahalik eta gutxien kaltetuz eta ingurunea errespetatuz. Eta garrantzitsua da aipatzea, Nafarroaren kasuan pentsatzen dela elikadura jasangarriarekin nahikoa baliabide dagoela lurralde guztia elikatzeko.
Etorkizuneko elikaduraz hitz egiten dugunean askotaz transgenikoez hitz egiten dugu baita ere, egia da alderdi askotatik, beldurgarriak diruditela, baina egia da baita ere, onura asko ekarri ditzazketela, azken finean hobetutako organismoak direlako, eta adibidez lehorteentzako erresistentzia gehiago izan dezaketen laborantzak egin daitezke, edo labore barietate berriak sortu daitezke, etorkizuneko baldintza klimatiko edo fisikoei hobeto haziko direnak baldintza horietan, esan bezala, hazkuntza tasa handiagoa duten laboreak sortu daitezke, eta azkenean etorkizuneko erronka bezala elikagaien baliagarritasuna eta elikagai kopurua handitzea eta elikagaien nutrizioa hobetzea izanik, transgenikoek bai ematen dute horretarako aukera. Beti ere, sortu ditzazketen beste arazoak kontrolpean badaude. Eta etorkizunerako, elikadura hezkuntza bai da garrantzitsua hobetzea, esan bezala, dieta motak eragin handia duelako elikadura jasangarriagoa izatearekin. Adibidez, animalia jatorriko elikagaiak murriztuko balira, kalkulatzen da berotegi efektuko gasen 40% murriztu ahal izango litzatekela. Honek ez du esan nahi ez jatea, baina gutxiago jatearekin ere eragin handia izango luke. Esan bezala elikagaien garraioak ere paper garrantzitsua du honetan, geroz eta urrunago garraiatu kutsadura gehiago, noski, eta elikagai freskoak urrunetik ekarrita, kutsadura hori handitzen da. Beraz, geroz eta hurbilagotik eta gehien bat elikagai freskoak hurbilekoak baldin badira, hori abantaila handia litzateke. Sasoiko elikagaiak kontsumitzea ere bai izango litzateke oso onuragarria, sasoian ez dauden elikagaiak berotu behar direlako edo kalefakzioa behar duten laborantzetatik etortzen direlako edo garraiatu behar direlako beste eremu batzuetatik. Beraz, sasoian jatea eta bertako elikagaiak kontsumitzea bai da aurrera pauso handia. Eta azkenik, edukiontzi gutxi erabiltzen dituzten elikagaiak noski kontsumitzea hobea da, edukiontzi horiek ere sortu behar direlako, baliabideak behar direlako plastikozko edukiontziak, edo berdintzait beste dozein materialeko edukiontziak eraikitzen baliabideak, energia behar delako, eta horrek noski kutsadura ere eragiten du. Beraz, elikagai freskoak eta edukiontzi gabeak kontsumituz, elikadura jasangarriagoa izatea lortuko genuke. Beraz, esandakoa, Nafarroa bada erreferente Europa mailan elikadura jasangarri bat lortzeko bide horretan, eta lana egin behar den arren, badirudi badagoela nahiko baliagai modu jasangarri batean elikagaiak denontzat ekoizteko, eta ideia itxaropentsua da behintzat. Beraz, horrekin utziko dugu gaurkoz, eta hurrengo saioan beste gai bat jorratuko dugu. Eta hau izan da guztia, hurrengo saioan beste gai bat jorratuko dugu klima aldaketari buruz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.